Barcelonan Carlos Marcel sartu ginen, da handik, ibili ginen hainbete denboran. Da, behitu, zerako, boslagunentzako 12 pesta egun gezan, poltzan. Da, hanben bi gendun, da, nekabai. Hainen zegin, da, egun baten, duine hotel, Dios, hotel Francia, antxe zerien, Puerto zerien zen. Da, bueno, ginen, da, koño, gure gendun, lehenengo, gero besti, gero kuda. Hange bizen beltaka eta entero ginen, zeren bitzen dugu zela, ameko jentie. Eta, betik, erretiak, mundakakuk eta barmeo eta gorde. Bik. Bitz errezei darra, orduen barra zoinon zegin duen da behetxo garrik eta da zertuten du, pentsezu, afaldu gure gendun. Afaldu gendun, da jarri ginen alakarta. 12 pestagaz borlagun. Da, etorri zan, kamere, segi da kartie behitu eta sarriñak, bestekin zen. Sarriñak laupesten gaztue, bostentzako laupesten gaztu ginen duen. Eta, kuanto, laupestaz eta, jode, danak, inguruko urtitoko salbatzak eta napegire, lausardinak izan da, hartza ginen, listo. Sortzu pestagon zen, gero zeiako. Ama behitik, lauken dut zen, sortzi. Da gero, zeria, bitxiaz, entretego ginen, bitxien duzameko jenti eta trena uke dut debalde. Trena uke, txaten duz eta gabien, ja bastante zerien, hartuen duen trenoi, eta pita, beten gata, gabien ara leun ginekoa, zana emonda, zanagak eta zein, eta oino, abarre afaldu gendun da ez, anaguzan pata eta sobrak, besti gelatu ego eta, eta ezagita peole likido gendun, da, oine, horiek koltsoi pasak behi mantekez. Koltsoi bat azpizen, da usta gainen, da logo itxe gendun. Gero, urrengoko nien listo. Jogu alerta, errepizio baino listo. Eta, usteetan gendun, lehenko kafez nire. Kafez nire probatan bideo, eta gero han, zeak, mazdoizeko zen. Garrote, eta, gero, sortzi bestagaz zebilinen, hitanule egiten den operazioen, eta herri guztiz eta goizien kafezni hartu eta gero zaiten den, errekordi, herri guztiz, buelti eta suabe, eta bixilo, eta arrazte ja, basketiok listo. Han zon bailetak, eta bazkaldu eta probaten egoten ginen, eta atzea behar den operazioen, eta. Ginen, entako tabernatxo bat, zuetu hilago zo, tabernatxo bat egun baten jarri ginen. Claro, egun sortzu pesta behi, tele eta jarri ginen zegin da, entako porroa bat, herrielbikotu porroa bat eta genuen, ardaue. Geldi, porroi behar da, porlagunok geldi. Lehenko komunikazioen eta gero traguikin barrik ez, traguin erosin zen du, kiten zo kantetan da, nago zertan nekauen. Da, geldi zein. Holan porroiei, ukutu, bera da, geldi. Ukusten igerri oskun, jentiek bastante ilunkeran batuten azizan da, eta kanturrean da porzi jentiek. Porroi geldik, nekabe honek txegun.
Guzaba, litroko porroie ataban, da, gau, atabari, segiden porro batzuk zegoen, maakaute, gero atzika besti garrote, gero, tito, ja gendun, hango katotango saludu geratango zera, eta, bueno, ja, listo, zerea, afaiteko. Afaldu, gero gara, koltzon arriba e koltzon abajo. Urregoko nimetak bardin. Egunetan ginen zerien. Taka, da. Baina, nirengokoen, herriel biko porroi be, esoztunko gero. Egun biero, hiru ingetu zen, zer da kanturria, baina, Rosin gazten bierretzeak, da,